Martin Galos gaixoa, Martin Galos gaixoa, ez haut gehiago mundu hontan ikusiko, intzenene argia, intzenene ogia, ene gazna. Oskorrik aspaldi grabatutako kanta baten errepika da hori. Historia dauka kanta horrek, gaur kontatuko dizuegu nahi zuzen. Izena hauxe du kantak, buamesa baten minduri eresia. Buamesa alegia hito emakumezkoa. Eresia, dolu edo hileta kantu tristea, eta minduria berriz, ofizioz, hileta eta ehortz egunetan negar egiteko ordaintzen zen emakumea, negartia. Horra, buamesa baten minduri eresia, Piarres Lartzabalek jasoa. Gaur, Euskal Herriko azken minduriaren historia kontatuko dizuegu. Martin Galos da aipatzen dena, baina benetan protagonista nagusia haren emaztezena alarguna baita. Hijito berezia omen zen Martin, baita buamesa berezia emaztea ere, izan ere minduria izana zen. Garai batez, zenbat eta negarmarru handiagoak hiletan, hainbat importanteagoa zendutakoa eta ederragoa azken agurra. Eta horretarako maiz, norberaren eta familiaren malkoak askiez eta laguntza profesionala eskatzen zen. Hau da, hiletara joango ziren negarti profesionalak, ordaindutakoak, minduriak. Minduriok negarrari aiseago emateko, tipula jusa, tipula zukua, eramaten omen zuten flasko batean beren kapa beltz handiaren azpian. Ipar Euskal Herrian gara, orain 100 urte edo, bi gerra mundialen artean eta garai zailetan. Herri txiki batean gaude, zer eta hil eginda Martin Galos izeneko buamea eta ehortzi egin behar noski. Haren emaztea esan bezala minduria izana zen, kapa beltza jantzita, hileta zileta, eskatu ala ibili izan zena, eta kobratuz. Azken saio honetan ordea, negarrak eta doluak benetakoak dira, ez diru truke. Honela bada, elizako hileta amaituta gorputza eraman dute Bizkarrean hilerrira, eta apezak amaitu ditu otoitzak eta esan du rekieskatin patzen. Apezak hilerritik aldegin bezain laster, kaxa zuluan sartzeko puntuan dira. Orduan, alarguna zerraldoaren gainean besoak zabalduta, negarrari eta bere lanari lotzen zaio, lanaren parte baitzen hildakoaren goraipamena egitea. Honela hasi zen buamesa oihuka, antxika eta zotinka. Martin Galos gaixoa, ehaut gehiago mundu hontan ikusiko, igintzen ene argia, igintzen ene ogia, ene gazna. Martin, oroite iza, aranbeltzeko janean 16 urte doidoi nituela, hartu nindukan lepotik ea irea izan nuen. Eta ondoko igandean dupina bota ziteian. Ezpaitzen bortz pusketan baizik hautsi, bortz urterentzat egin genian tratu. Eta alare, ogoi egongituk elgarrekin. Ezagutuko duzue hijitoen ohitxura hori, ezkontzeko unean, eltze bat lurrezko airera bota, eta eroritakoan zenbat pusketa egin, hainbeste urtetarako ezkontza. Txirritak ere baditu bertso ederrak.
Alarguna ordea orain bakarrik geratzeko beldur da. Ihintzen ene argia, ihintzen ene ogia, ene gazna. Martin, zer eginen diati gabe. Eute gehiago bideoitan ikusiko, ez merkatu ferietan. Ez paintzen behin ere etxean sartzen, bi eskuak utxik, ez da tripa utxik ere. Martin, ez diat gehiago sendituko ire atxik, ez eta izerdi usainik. Alegia, zerbait ekartzen zuen beti etxera, zerbait janda etortzen zen, eta ikusiko dugunez, itxuraz, arnopuska bat edanda ere bai. Baina guazen entzutera Martinen trebeziaren berri. Martin Galos, euen parerik sasietan mizpira makilen oskatzeko. Ez aldi gaiztoen ezteko, ez ardilen mozteko, ez zerrien zikiratzeko. Hemen, mizpira makilen kontu hau apur bat azaldu behar da. Alkate makilak mizpiraz egiten ziren, eta basoan, moztu horretik, labana batez ebakitxoak eta marrazki geometrikoak egiten zitzaizkien, gero azala sendatzen utzi, moztu eta polit-polit geratzeko. Horretan, maisu zen antza gure Martin. Eta Martinen trebeziak aipatu ondoren, orain haren bortxakeria aurpegiratzen dio. Gaur egun oso gogor egiten zaiguna, baina ezkutatu ezin duguna historiari zintzo bagara. Ihintzen ene argia, ihintzen ene ogia, ene gazna. Baita etxeko larderia ere. Etxeko guztion beldurra eta izua alegia. Ihintzen nausi eta behar arau ematen igun nori ostiko, nori masaileko, nori ukabilako. Barkatu Martin ezpaditiat beti sanokio onartu ene parteak. Iduri zitzaitaian orduan enituela merezi. Baina Martinen bortxakeria ez da mendekurik gabe geratuko ez horixe. Ondorengo bertsoan, minduriak jendaurrean aitortzen dio. Orai hemen, kutxa unen barnetik jakin behar duk Martin. Ez hau dala behin ere trompatu, plazerrez edo ne interesez. Salbu, etxeko probetxuz baizik. Alegia, ez zuela gizona engainatu edo adarrez hornitu gusto utxez edo bere interes utxez. Familia, aurrera ateratzeko baizik. Kitatu beharreko kontuak kitatuta, despedida doa goxo-goxo gizona zerura bidean jarrita. Ihintzen ene argia, ihintzen ene ogia, ene gazna. Jainko maiteak errezi bezala eta gordezaidak plazaino bat, lekutxo bat, haren inguruetan. Saio honen ondotik, alkateak debekatu egin zuen horrelako adiorik egitea hilerrietan. Geroztik, ez da inon izan honelako minduri eresirik. Baina gure buamesak merezi zuen omenaldi txiki hau. Martin Galos gaixoa, Martin Galos gaixoa, ihintzen ene argia, ihintzen ene ogia, ene gazna.